Estaudei bat bera, ageri eta guzkiak metalezko dirdaiak ateratzen dizkie magnolia hostoei. Apainketa saion agitan dihardute etzeko bikatuek iturri zaharreko aingeruaren orpoan. Antzina zerura altzatuko zen estatuaren eskuineko besoa burdin lodi bat ageri duen hotzondoa besterik ez da, eta bere ia airea inposatzen zaio Juliari, badakilako Martinin familiaren hilobirako egin zuten talde eskulturikoaren osagarria dela, azkenean jarri gabe utzia. Edo zelan ere, naiz horrera funebre hori izan eta orain beso epaituaren burdinak apeadorea sinalatu arren, egun alaiek izaten ditu. Goroldio marra batez itzalestutako aurpegian hostuek sortzen dituzten argia jolasek irribarrea eragiten diotela dirudi. Izirpean ageri da etzea honezkero bederatziak izanagatik. Astuna da giroa zalan eta narrazkeria nagusi. Mahai apalaren gainean jogurt poto bihutzik, mermelada flaskoa, esne kartoia, gaieta bretoika zabat. Itasleak ez zuela afaldu atera du anabeza horretatik, eta berandu arte iraun zuela telebista ikusten. Gau askotan bezala bestalde azkenaldi honetan. Onartu behar du, puntu bateraino decepzionatu egiten duela Penthouse neskerekin konpartitutako afariaren baten arrastorik aurkitu ezak.